Kaixo, Janire naiz esanezinen sortzailea. Esanezin 2020an sortzen da, oso kontziente izan gabe oraindikan, eta nik uste izan zela nolabait, momentu hortan nire bizitzan gertatzen nahi ziren gauzei erantzuteko modu oso natural bat, eta halako autu edo bide natural bat ekarri nagoela pixkat onaino, eta nik uste izan dela halako bigarren aukera bat niretzako. Nire konposatzeko modu hasieratik izan da beti oso organikoa eta oso bizerala. Menperatzen duten instrumentua akustika da eta beti sentitu izan naiz oso eroso bere ondoan, eta niretzako asko jarraitzen dira sentsazioei eta behar dut kantua konposatu, bukatu eta akustika eta hotxera bakarrikan sentitzea kantu hori hor dagoela. Gaiei buruz nik uste denborarekin ere aldatzen doala, baina badiela oso gai errealistak eta oso ikutu daitezken gai hauek, ez gure inguruan, gure egunerokoan dauden gai horiek, eta nik uste konposatzen dutela eta idazten dutela beti mugitzen nauten gauzetatik, haserretzen nauten gauzetatik eta nolabait eragiten nauten gauzetatik. Nire lehenengo epea aireratzen deitzen da. Aireratzen 2021 baten atea zen, 7 kantuko esaten dute, haietako bat Leire Berasalutzenen kolaborazioarekin. Turunet estudioetan eta Gaztain estudioetan grabatua izan zen, eta izan zen nire lehenengo konposizioak izan zian, prozesu oso aberasgarria eta naturala, Uriolek lagundu zian produkzioan, eta gero musikari katalan batzuekin elkartu ginenan Turuneten, eta nik uste izan zela, nolabait denok norabide bat markatze hori eta nolabait kantuek eraman gintuzten ere norabide hori partekatzera eta aurkitzera, eta oso pozik gelditu zen emaitzarekin. Nire lehenengo disko luzea Erretratu bat deitzen da. Erretratu bat 2023an kaleratu genuen, 10 kantuko osatzen dute eta hauetako baten Abiko Jeraik abesten du. Lezoti estudioan grabatu genuen Oiartzunen, eta nik uste nabaritzen da aldaketa hori, kantu hauetan ja sartu ditugula ordu asko badagoela banda bat horratzean konposizio zein produkzioan, eta nik uste badala oso lan heldua eta sinistu degula eta pasa degula denbora asko honetan, eta nolabait egin diogula erretratu bat gure inguruari eta gure ibilbideari ere. Gure zuzenekoak uste badiela oso zintzoak eta saiatzen geha izaten egiazkoak. Nik uste besterik gabe gehala gure kantuak, eta saiatzen gehala gure kantuak erdigunean jartzen, eta egiten realitatetik eta gure dakigunetik. Saiatzen geha ez ematen dakiguna baino gehiago itxura hori ez degula eman nahi behintzat, eta gure kantuak erdigunean jartzen, eta egin dezatela haiek euren bidea. Etorkizunean egia esan oraintxe kontzertu desente ateratzen ari zaizkigu eta oso pozik gaude honekin zezak gure ohikotasuna izan oain arte. Nik uste horrek erakusten digula ere aurrera pausoak ematen gabiltzala, kantu berriak sortzen eta konposatzen, oraindikan grabaketa zer gertu ikusten, baina ilusioa handiz. Uste denak egin duela bere bidea oso natural eta sinisten dugu pauso txikietan eta helduko diogu horri. Nik uste hasieran naiz eta oso kontziente izan gabe hasi nintzen denborarekin ulertzen dezula zeatikan egiten dituzun bizitzan autu batzuk ez, eta niretzako musikak suposatu ditu aldaketa asko, Esanezin eta Janire jundia oso lotuta beti, eta niretzako suposatu ditu bigarren aukera asko, eta Esanezinek eman dizki Janire tresna asko bere bizitzan zeuzkan arazo eta konpleju asko kudeatzeko eta gainditzeko, eta beti egongo naiz oso eskertua bide honi.